Iepa, launok hemengo de bueltan, orain honetan Planet Baseko beste saio batekin, hemendik utzi genuen nun errekurtso gabe geratu gara. Neko errekurtso, justo gabilz, ea hauek burdin gehiago produzitu egiten duten, eta burdina joan era produzitu ala, menak, men burdina joango gara egiten, eta peskat harinago joan ahal izango gara. Beraz, pazientzia. Momentuz eskualde prest kolono gehiago jasotzeko, almidoia behar dugu, hemen dekogu landare hau, almidoia produzitu egiten duena, vale? Bi janari eta almidoi pizka bat. Egingo dugun urrengo makine zurazkeztekin burdineko beste bat, edo ja almidoia produzitzen hasteko makina. Almidoiarekin bioplastikoak egingo ditugu, eta bioplastikoekin gehiago, landare gehiago eta lakoak. Vale? Gero eta landare gehiago, gero eta almidoi gehiago, bioplastiko gehiago, janari gehiago, eta gero eta hobeto. Baina, bueno, hemen energia gaude batzen, nahiko ondo, 3.000, nik uste dut nik kalkulatzen dut, igual 6.000 bat energia beharko dugula, edo, gutxi gora bera, ez dakit, ezaktuki zenbat beharko dugun. Aurrera ateratzeko gau oso bat, inolako arazorik gabe. Baina, bueno, gure kolonak lo egitea behar dute, eta hor dakote lo egiteko, baina, bueno, zorazko okupatutak egingo dira eta txandakatzen joan beharko dira. Ezke, bi egun dara matelo egin barik eta horrelakoan nobalitzen dira, neko probotare, baina produzitu gehiago txo. Bakilo egin behar duzuela, baina produkzioa aurrera joan behar da. Behar dugulako basikoki burdina, eta almidoikoa edo burdinekoa. Ez dakit oso ondo zine egin urrengoa. Bueno, lehenik eta egin burdina batu behar dugu. Hemen teorian, zelan holan utxeko dute, nahiago dut. Muy pobre, eta egongo da kriston loseko tipoa, eta claro. Función rápida y de alto mantenimiento. Honeko programetan daude. Hombre, momentuz, hau begora txar batetan kendu dezakegu. Bizikla dezakegu. Momentuz, biziklatuko dut, eta ingo dut, ingo dugu hau adibidez, almidoia izateko, gehiago, almidoi gehiago, bioplastiko gehiago produzitzeko, Kanaria zelan goaz. Claro, behitu. Plastiko bat dekogu, klaro, orain kendu duguna eta orain jongo dela hemen eta hemen erekiko dute. Janari, ostia, ia dena erdia baina pizkatxo bat gehiago, bale. Hau dago zeintzen. Janaria eta behar dugu ja, baina ja, beharrezkoa da janaria. Bestera txarto pasatuko dugu, oso txarto, eta birazi beharko gara. Eta ez ditzaidak hori egitea gustatuko. Bueno, gaina pizka bat toki menditsua, egia esan da, polita. Nahiko handiak dira eszenarioak. Pizkanaka lo egiten doazte. Nada bat tipo hau. Yendo a por comida. Es que lo egiten daude, oso, ingeniaria eta bekoa, ezin dut behiratu eta... eta langilla, vale. Vale, nahiko energi kantitate desente batzen gaude, beraz gau gogo eta honetan arazo asko ez dugu izango, baina janaria nahiko putatuta gaitu. Nau, muy pobre, y muy pobre. Ia biologa datorren. Zenbat batu dugu? Ostia, ia dena. Nik uste dut orduan bai aguantatuko dugula gaur gauean. Vale. Recursos, ya, las hay. Es que hau atera behar da, bestera
ezin aurrera egin, eta batzutan enlozeko daude. Gure biologa hemen dago, taking a dinner. Dinner bon! Hemen lan hauka, zaintzeko hau, osea... Itu patatak badaude ia. Ze ondo. Hortzago zaintzen, bale, ondo. Zelangoa zertzek gasto kontsumo ritmoa. Neko energi, bai. Osea, ondo. Agortzen dugun janaria, ja, porque... Arrisko dekogu orain txertan janari gabe geratzea. Eta janari gabe putada hutsa. Gau ondo aguantatzen gaude. Egia esan da, gaur gau honetan. Vitamina, bale, ongi. Aurrera doa. Eske janaria behar dugu bestera. Baina horrendik ez da den atera. Eskat, haundiegi gauzak egiten, nahiko haundiegi hasi naiz eta hori kriston putada izan da. Janaria sartu dau. Produzitu dute janaria, ze ondo. Sortu da ja gure lehenengo janaria produzitu izan dugu. Ongi. Eta nahiko energi gutxi gastatu dugu gaur gauean, egia esan da. Honi esker. Bale, janaria gutxenez produzitzeko kapazak gara. Bale, eta almidoi pizkatxo bat be badekogu. Gara, gertatzen dena da, burdina atera arte ezin dut... Epa, ez, hemen, jode. Zatzen naiz. Eta almidoiarekin bioplastikoak eta ia gero hortik landareak. Landare gehiago, ohe gehiago. Eta bar. Kontatuko duzen marko bazen. Zazpino, handik asko falta zaigu. Vale. Gero, bueno, haize boladak egon aldira. Tormenta magaitzen dira. Radiación, no sé qué, ez da eta horrein izen oso ateratzen. Eta horra doa lanera, eta ez doaz lanera. Bestea be, jode, ze ondo. Bai, mesedez behar dugula. Burdina behar dugula. Hor daude, burdin. Ja, mena bat lortu dugu, mena horrekin burdina aterako dugu, eta burdin horrekin ona. Eta horre ja almidoiaren makina egingo dugu. Ze ondo, zenbat burdin egiten ari dauden. Que bueno, txo. Que bueno. Beste mena bat. Ze ondo. Eta horrein ja hemen, hona ekartzen dute mena, eta mena hemen behin ekarrita, burdin hasten dira egiten. Hemen mena agertzen da, eta hemen ja langile bategaz, burdina egiten hasiko dira. Langilea datorrenean, nahi duenean, baina. Ze ondo, ze ondo. Bale, eta horrekin egingo dugu, momentuz honekin zoeran. Inberko genuke. Gero errekambio makinak egin behar ditugu, baita be. Lehenik eta egin, hau hobetuko dugu. Ez eta bakarra izan eta handia izan. Hobetuko dugu, oza, almidoia egin zera. Plataforma egin baino lehen, ja lester barru egin beharko dugula. Hau hobetu beharko dugu. Kotxo, eta hemen daude bi menaia da, eta hor hasi da lanean. Prioritatea eman diogu, lan egin dezatela. Energi topera dekogu. Ja, burdin bat aterako dugu eta hemen ja honetara emango dute eta hemen ja hau eraiki eta pista. Eta horrekin ja, almidoia sortzen
ahal izango dugu, azten, sortzen, egiten, almidoia plastikoak. Eta plastikoekin dena egoera guztia pizka bat hobetu. Hasiera gogorra izango da, Osea, nahiko gogorra izango da, pizkatxo bat geldoa. Baina, bueno, tormenta dena ikusten, hau da nik orain izango banu hau eginda, egin dezakete alerta horia jarri eta orduan jendea ez litzateke hemendik aterako. Baina hau oraindik ez daukadan ez eginda, behar dudalako gauza gehiegi, ikusten, ezin dut hori egin. Baina ezin hau ja eguraldia jipoitzen. Bale. Venir behar duden lanean, ongi. Lanera azten doazte, muy pobre, excelente, hau ja, azten doa. Beste mena bat. Ongi, gutxienez burdina ateratzen ari dira. Ja, bazen garaia. Bada garaia, noiz behit ezagun. Hay poca comida. Dagoena. Gutxienez janaria produzitzen dugu, ezin gara kezatu. Hauek janari nahikotxo eta ja produzitzeko, ja emateko prestaude. Hauek nahi hau ditut prioritate hauek izate hauek bi baino. Ia esan da, baina bueno. Tor bat. Hor dago deskantzatzen bizkatxo bat. Bakumeo langile hau. Toria janaria sartu dute, ongi. Zitu eman dugu, fruituak. Eta makinak egiten duena da, hori janarian biakatu besterik gabe. Ikusten hor, pop. Janaria. Jatera ikla. Ja, badakit, baina gutxienez positzen dugu janaria, ezin gara kezatu. Eta dago zaintzen, neko 84an, ia janari guztia. Lagia behar dugu hor, jakin dezazuen, txo. Ez dugu energiari gaztau. Joder. Nor da? Ingeniaria, ingeniaria momentu zitugu behar. Hor, ja, hau emateko prest, hau, bai, eman du hor, primeran, hor makinara sartuta, 3 janari gehiago. Zi burdina mena egiteari eta zi burdina ateratzen, mesedez eta favorez. Plok. Hau dago zaintzen orain. Bale. Lortzen dugun arazo hauetatik ateratzen. Que vamos. Janariz nahiko txorto gaude. Nahiko txorto. Eta hau ez dute egiten, ezke me cago en 10. Vale, hau kenduko dugu prioritate orain bertan. Jode, hau behar dugula, txo. Koño, janaria eskaz eta ez dute hori egiten, tio, benetan. Burdina badagola soberan. Egin hori, produzitu hau. Eta zi plastikoak ateratzen. Estera ezingo gara aurrera joan. Eta zuko, batzutan ez dut ulertzen jende honena, benetan. Bale, ikusten, burdin bat atera dugu eta orain hau erekiko dute. Ondo hori da berdena. Baina hori erekeitzen dugu makina eta hemen ja. Joder, orain konturatzen zara honetaz, txo. Jodituta gaude janariz. Badakit janari gutxi dagoela, ez dago ia zebez.
janari bakarra geratzen da. Bueno, hau gutxen ez emango dugu eta zerratuko gaitu pizkatxo bat. Eta hau be ematekotan dagoia da. Inoiz baino beto. Bueno, denek daude iaia emateko. Meteoritoak, bai, erekinak apurtu aldute, jakin dezazuen. Eta gero hori konpondu behar da. Vale. Jode, justu, Honekin almidoia lortuko dugu. Bioplastikoa egin digu, bale, ongi. Eta bioplastikoarekin egingo duguna da janaria ematen duten landare gehiago jarri. Vale. Tomaten beste bat, eta gero ja geldoak. Hemen zendagiak diren landare pare bat, beste bat harina dana, eta gero hemen amiloidunak jarri dugu, hau eta hau adibidez pixka bat banatuta. Eta horrekin ja, janari gehiago produzitzen hasiko gara, eta horrekin ja pizkat aurrera egingo dugu, eta pizkanaka hobetuko dugu gure egoera. Hemenengo dugu, beste burdin bat dekogunez egingo dugu bioplastiko beste makina bat. Iaia beste bioplastiko bat sortu du. Ni hartu da hortik, bale, jode. Orain bai, orain hobeto goaz, ostia. Orain bai, jaden jasi gara berriz errekurtsoak izaten. Usten bioplastiko hona ekarriko du, uste hori joango da eraikitzen, bale, jode. Orain bai, jode. Eta janaria gero eta gehiago, eta orain ja, honen ostean. Kantina sin agua, claro. Itxoin. Kauen. Kontu zurarekin, benetan. Argi nibili, porque urarena, hostia, eta nahiko justu gabiltzula entxeretan, así que gauetan gehiago produzitzen du, baina kontu zibili, urarekin. Poca comida. Bi eta bi gehiago daude hor. Osa, lau, momentuz. Ezin dut. Eta bosta. Odoa, lasai. Pitinka. Usten nora gaua biltzen den bitartean, gero eta gehiago produzitu egiten dau. Ur gehiago, claro. Eta ja, gau untan egiten dugun bigarren hau. Eta gero beharko dugu laborategi bat, sendagiak diren landareak prozesatzeko eta sendak egiteko, bendak eta guzti hori, moia guzti hori, bale. Hau erakitzera dator. Ongi. Kontuz bi janari deko, gau altzen ari da. Eta nik uste, hemen nik usteko gai heldu zeigula, janariz nahiko jodiduta gaude.
Eta hori puta hutsa da. Ura be, nahiko justo gabiltz. Usten gauetan ur gehiago produzitu egiten du. Egunen zer baino. Hor nahi ikusten dien reflejuak. Oi, ama, ze polita den joko hau. Dago burdin gehiago produzitzen. Hemen hau egiteko. Poka komida, ja. Baina dagoena da. Gutxienez landareak ditugu, ezin gara kesatu. Nago ala uste dut. Jode burdina putu izitzen, vale. Eskata abiadora emango diogu. Ezer dago, biak hemen daude eta janari gabe. Vale. Vale. Gutxienez mantendu egiten gara, ezin gara kesatu. Mantentzeko, gure buruak mantentzeko kapaz gara. Burdina egin dago? Ez du amatu burdina, venga tío, hombre, por favor. Bakarra geratzen da janariaz, Osea... Zertan, al borde, en el límite del bien y del mal. Gaude. Eta hor justo produzitu dira batzuk. Oh, ze sorte. Ze sorte. Hor jan dituzte, ala, venga. Itadakimasu. Hostia, nahiko energi kantitate desentea gazta egin dugu gaur gauean, Karo, ura gabe, hau ez dut egin oraindik, orain gazte, vale, ongi. Listo. Vale, hemendik usten joango gara, nahiko joduta dago, gordeko dut momentutxu baten. Eta esterik gabe, espero zuen guztuko esate, guztuko esan modu zuen, bak izuzen bartu zuen, eta horren horreta lagunok, agur!